Hementxe ditugu laukiak. Laukiak lau alde dituzten poligono edo irudi geometrikoak dira. Hainbat forma izan ditzakete, baino denek dituzte lau erpin eta bi diagonal. Eta angelu guztien batura 360 gradukoa da. Horre, laukien barnean bi multzo elkatzen ditugu. Alde batetik paralelogramoak, haien barnean laukizuzena, erromboa, karratua edo erromboidea daude. Eta hauen berezitasuna, aldeak binaka paraleloak direla da. Paraleloak izateak, bi marra horiek luzatu arren inoiz ez elkartzea esan nahi du. Beste aldetik, ez paralelogramoak ditugu. Haien barnean, trapezioa edo trapezoidea. Trapezioak bi alde paralelo ditu soilik, eta trapezoideak ez du alde paralelolik. Etxean, hainbat lekutan aurki ditzakegu laukiak. Hala nola, argazkien markoetan, edota, liburuen, azalean. Beraz, esan dezakegu laukiak gure egunerokoaren parte direla.